prezioen goranzko joera apaltzen ari dela berretsi du azaroko kontsumorako prezioen indize aurreratuak. Aurreko hilabeteko datuekin alderatuta puntu erdi bat egin du behera, 6,8%raino batez ere argindarraren eta erregaien prezioen jaitsierak eraginda. Espainiako Estatistika Institutuak argitaratutako behin-behineko datuen arabera, 4. hilabetez jarraian egin du behera adierazleak. Uztailean, 10,8%ko langara iritsi ondoren. Halaber, jaitsiera horretan zeresana izan du arropen eta oinetakoen prezioek 2021ko azaroan baino igoera apalagoa izateak. Bestalde, azpiko inflazioa landu gabeko elikagaiak eta produktu energetikoak kontuan hartu gabe kalkulatzen dena, urte arteko inflazioa ez bezala 10 bat igo da eta 6,3an geratu da azaroan. Aipatu dugun datuokin, pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean. Zehazki, 8,5 handituko dira urtarrilaren batean Hego Euskal Herrian. Hori izan baita azken 12 hilabetetako batazbesteko inflazioa. Eurotan, batazbesteko pentsioa 115 euro handituko da, 1.326 eurotik 1.450 eta hortik gora erretiro pentsioak batez beste 1.510 eurorenak dira orain eta 1.628 eurora iritsiko dira 2023 urte hasierarekin batera. Behin-behineko kopuruak dira INEK abenduaren 14an kaleratuko baitu azaroko inflazioari dagokion azken datua eta orduan berretsiko edo zuzenduko du gaur aurreratutakoa. Prezioek 6,8 handitu dira azken urtean. Arratsaldeon, lan gatazketara salto Bizkaiko metalgintzako sindikatuek aste osoko grebara deitu dute lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eta lehen egunean etzen egon aurreko grebaldiko azken egunekoen moduko istilurik. Ordukoan ertzaintza bortitz oldartu zen grebalarien aurka zamudion, atzo aldiz ez zen indarkeria fisikorik izan. Gaurkoan ere langileen gehiengoak babestu du metalgintzako bigarren greba eguna. Oso pozik gabe izan duen emaitza eta jarraipenagatik. Gutxi gora bera atzo esan genuen bezala 85 baten inguruko jarraipena izan du, hortaz jarraipen oso zabala. Eta sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hemen daude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FEBEMI esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera digna. Bestaldetik, Galdakaoko etxebizitza sindikatuak salatu duenez, datozen asteetan bi etxegabetze gauzatuko dira Galdakaon eta horiek eragozteko asmoz mobilizazioak antolatuko dituzte. Lehenengo kasuak 33 urteko emakume bati eta 4 eta 8 urte bitarteko haren 3 seme-alabei eragiten die. Azaldu dutenez, Global Pantelaria izeneko sozietateak gauzatu nahi du etxegabetzea. Sozietate horren 20% Santander bankoarena da eta 80% berriz Cerberus inbertsio funtsarena. Bigarren auzia berriz erretiratuta dagoen 77 urteko langile bati dagokio. Aspaldi kreditu bat eskatu zuen gurasoen etxea erosi ahal izateko. Geroago lanik gabe eta beraz hipotekari aurre egin ezinik lotu zen. Kutxabank etxeaz jabetu da, pilatutako zorra erreklamatzen dio eta orain ura etxegabetzeko asmotan dabil. Indarrean dagoen legeriaren arabera 60 urte baino gehiago dituzten herritarrak ezin dira etxegabetu hipoteka ez ordaintzearekin lotutako kasuetan, baina giri bat epez kanpoa aurkeztu izana jarri du bankuak aitzakiatzat auzibidean aurrera jarraitzeko. Eta urruti joan gabe Bizkaiko batzar nagusiek onartu dute Usansolok egindako eskaera. Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerria bilakatzeko. 3 hamarkada luze iraun duen prozesuak jauzi garrantzitsu bat eman du. Buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin.
izango litzateke injustizia bat Usasorentzat, 40 urte geroago, gaudela honino lan egiten gu herria egiteko, eta atzera botatzea Usasoloren gogoa. Horretan nik ez dut uste impugnaziorik egongo. Erresuma Batuko Auzitegi Gorenak iragan astean erantzun zion Eskoziako gobernuak egindako galderari. Gorenaren hitzetan, Edinburgok ez dauka erreferendum bat antolatzeko eskubiderik. Aho batez, ebatzi zuen Eskoziako parlamentuak ez duela beste referendum bat antolatzeko legeak egiteko almenik eta kontsulta izaera izan arren gai erreserbatu bati eragiten dioten ondorio politiko garrantzitsuak izango lituzkeela defendatu zuen. Egoera hala gure eskuk autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu. Europak bere gain hartzea baita ere, hainbat lurraldeetako herritarrok dugun erabaki nahia eta izan nahia. Ez da nahi duguna da Europa mailan subironotasun lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugula. Hori da aldarrikatzen ari garena, eta Europak ere orain arte izan duen jarreraren aldaketa bat ekarri beharra. Aro aldaketa dator Euskalgintzaren Kontseiluan. Azken 12 urtetako idazkari nagusi Paul Bibauk ez du segituko eta Idur Eskizabel izango da aurrerantzean kargu horretan. Gaur 8 irudikatuko dute lekuko aldaketa Kontseiluaren 25. urteurrenaren karietara Durangon egingo duten ekitaldi batean. Erantzukizunez eta lanerako gogoz esan diote baiezkoa Kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatxua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, Kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua. Eta kulturan eredu baten beheraldia irudikatzen zuelako izan zen albiste Durangoko Plateruena kafe antzokiaren itxiera orain 2 urte eta eredu berri bat proposatzen duelako da berriz ere notiziaren irekiera orain. Kudeaketa publiko eta komunitarioa izango du Plateruena berriak. Udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3 aurrera hain zuzen den. Eguna du gaurkoa, aste honetarako deitutako bigarren lan uztea. Sektoreko gehiengo sindikalak deitutako protesta nagusiak Durangaldean burutu dira eta atzo bezala ez da istilu esanguratsurik izan. Elak berriz ezkerraldean egin ditu protestak. Metalgintzako grebak Bizkaiko sektore osoa gelditu duela diote sindikatuek. Izan ere, jarraipena 85%koa izan da sindikatuen arabera. Jarraipena erabatekoa izan da. Bizkaia osoan jarraipena handia eta zabala izaten ari da. FBMek aldiz dio jarraipena 21%koa izan dela. Bestela esan da, 3 enpresatik 2 jarduna normaltasunez egiten ari direla. Bien bitartean Durangaldeko eta Ezkerraldeko fabrika gehienak itxita egon dira. Hala, Bizkaiko metalgintzako beharginak euren lan baldintzak defendatzeko prest daudela erakutsi dute. Sektorea prest dagoela bere baldintzak defendatzeko. Agian norbaitek pentsatzen zuen 5 egun hauetan, langileek ez zirela kalera irtengo, baina hemen gaude. Eta hurrengo 3 egunetan kalera irtengo gara. Zentzu horretan, FBMi esaten dioguna da, ea zer gehiago behar duen. Bizkaiko metalgintzakoa Euskal Herrian langile gehien biltzen dituen sektorea da. 56.000 pertsonei eragiten baiti ditunak. Hala, beharginek mezu zuzena helarazina izan diote FBMi. Hau da, negoziatzen jarraitzeko eskatu diote. Vamos a hacer un llamamiento a la patronal para que vea el comportamiento de los trabajadores y trabajadoras del sector de Vizcaya y se atienda a las reivindicaciones que son las de conseguir un convenio justo y renovar las condiciones de una manera digna. Bidaltzen diogu mezu bat FBMi, sektoreak mezu bat bidaltzen dio zuzenen, eta da, negoziatzen jarraitzea, ezta? Indar eta intentzio osoa dugu, baina beti ere negoziatzeko prest. Eta negoziazio maila horretan egoteko prest. Lehenengo egunetik bezala.
Ehunka langile elkartu dira goizean goizetik, lasai joan dira piketeak, ez dira istilu esanguratsurik izan. Hala ere, salatu dutenez, ertzaintzak oztopoak jarri ditu greba batzordea Orbeako fabrikara sartzeko. Orbean ertzaintzak oztopoak jarri dituela greba komitea enpresan sartzeko. Ostiralean bildu ziren azkeneko FEDEM eta ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak eta momentuz ez dute beste bilerarik hitzartu. Berez, bi deialdi daude aste honetarako lan hitzarmenaren negoziazioan bi taldetan banatu direlako sindikatuak batetik, ELA eta bestetik Komisiones Obreras, LAB eta UGT. ELAk bere aldetik salatu du patronalak ez duela haiekin negoziatu nahi ordezkari gehien dituen sindikatua izan arren eta aurreko bileretan bezalaxe Komisiones Obreras, LAB, UGT irukoari soilik erantzuten diola. Zentzu horretan, ostiralean eduki genuen patronalarekin bilera bat, nik esango nuke bilera trampa bat izan zela patronalaren aldetik, zeren ez ziren joan negoziatzera, sino que bakarren nahi zuten beraien proposizioa guk onartzea. Orduen, zentzu horretan, patronala pentsatzen bazuen ostiraleko bilerarekin gau sektorea utzituko zela, ikusi da gaur bertan, hori akats bat izan dela beraren aldetik. Guk Bizkaiko metalean daukagu sektore bat oso mobilizatuta, borrokatzeko prest, eta zentzu horretan gaur argi geratu da, eta geratuko da aste honetan ere, grebak ondo irtengo direla, eta hautela bidea, benetan aberastasuna banatuko duen hitzarmena lortzeko. Pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean, zehazki 8,5% handituko dira urtarrilaren batean Hego Euskal Herrian. Hori izan baita, azken 12 hilabetetako batazbesteko inflazioa, batazbesteko pentsioa 115 euro handituko da. Basurtuko ospitaleko kirurgia kardiokoko zerbitzua ixtea eta bertako langileak Gurutzetako ospitalera eramateko erabakia hartu zuen Osakidetzak. Arabako administrazio auzitegiak prozesuaren kautelazko etetea erabaki zuen, orain SATXE, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek mobilizaziora joko dute ostiralean. Osakidetzako zuzendaritzari eskatzeko ez dezala helegiterik jarri auzitegiaren erabakiaren aurka.
Gai zaldatuta eta Arabara salto, Ardo Araba bueltan da asteburu honetan Gasteizen. Nerea Garziak azalduko dizkigu ardoaren jaiaren berrikuntzak. Ardoaren jaia indartuta eta berrituta bueltatu da Gasteizko erdigunera. Azaroaren 3an Ardoa Arabaren karpek berriz irekiko dituzte euren ateak 2 urteren ondoren. Pandemiak sortutako egoeraren eraginez 2020an eta 2021an ezinezkoa izan zen jaialdi hau aurrera eramatea. Aurten berriz berreskuratu da Ardoaren festa, izan ere Ardo Arabak zenbait nobedade dakar. Alde batetik beste edizioetan bezala 3 karpa jarriko dira, baina aurten Aiotz plazako karpa plaza berrian egongo da. 3 karpa horiek Foru plazan, Probintzia plazan eta plaza berrian kokatuta egongo dira. Beste aldetik aurten ere taloitegien prezioa aldatu egin da. 2019an baino 5 euro garestiagoak izango dira, 20 euro hain zuzen ere. Ardo Araba uzea polita da, gure kalitatezko ardoa eta beste edari batzuk ezagutzeko, sozializatzeko eta kontsumitzeko. Eta ez da hori bakarrik, gure sektoreri omenaldi ere bada, bai landetan, bai upategietan eta bai da lurraldeko hainbat eskualdetan ere. Azaroaren 3an karpak irekiko dira eta 7 izango da azken eguna. Larun batean eta jaiegunetan ordutegia goizeko 12:30 eguerdiko 3 arte eta arratsaldeko 7:00 gaueko 10:30 izango da. Astelenean eta asteazkenean berriz soilik arratsaldeko ordutegian irekiko dituzte. Upategiei dagokienez, Arabako Erriosako upategiez gain, Kabarriaz, Baizaz eta Tarongino upategiak gonbidatu dituzte. Eta horrekin batera bertako hainbat pintxo salduko dira baita ere. Garraio publikoaren bueltako ez, Gasteizko tranbiaren luzapenaren proiektuak agerian utzi ditu udal gobernuaren desadostasunak. Tranbia zabalganara heltzeko lakuak proposatu duen proiektuaren aurkako ekimena onartu du ostiral honetan Gasteizko udalbatzak, EH Bildu PP eta Elkarrekin Gasteiz taldeetako zinegotzien botoekin. Gasteizko tranbia sarea 2023an Salburu auzora zabalduko da. Eta emango den hurrengo urratsa da Zabalgana eta Erdigunea lotzea. Duela aste batzuk urte baten ondoren, Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen behin betiko ibilbidea. Ibilbidea San Martin auzotik sartuko da, eta erabakiak eragina izan du Gasteizko udalan. Gorka Hurtaranek, Gasteizko alkateak, eskatu zuen proiektua bertan behera uztea eta ibilbidea adostea. Bestalde EH Bilduk udalbatzan mozio bat aurkeztu zuen, eta udaletzeko alderdi gehienen botoei esker aurrera eraman dute proiektuaren aurkako ekimena. Bertan premiazko bilera bat eskatzen da lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioetako sailarekin, lakuak tranbia Zabalganara heltzeko proposatutako proiektuari buruz eztabaidatzeko eta zenbait aldaketa adosteko. Hala nola udalak adostu nahi du tranbiaren kotzetoki berriaren kokapena, Aretzabaletako aukera baztertuz, eta Lobaina plazaren inguruan izaten den trafikoan, tranbiak eragin ditzakeen arazoak aztertu nahi dituzte. Era berean, San Martin auzoari gutzien eragingo dion ibilbidea aukeratzea exigitu du udalak, baita tranbia jundizera heltzea. Arabako Foru Aldundiak berriz proiektuaren finantzazioaren 17,5% egiten du, eta aldun nagusiaren esanetan, azken erabakiak Gasteizko udaletzeak hartu beharko luke. Bueno, mi opinión es que en esta cuestión, en el trazado por el que se opte, que se decida en relación con el tranvía en Vitoria-Gasteiz, la opinión determinante tiene que ser la del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz, como no podía ser de otra manera. Pero también es importante hacerlo bien. Y es importante hacerlo teniendo en cuenta todas las posibles afecciones y solucionando todos los posibles problemas, porque ahora estamos a tiempo de dar respuesta a los problemas y de elegir el trazado que mejor dé solución a todas las cuestiones que se puedan plantear. Gauzak horrela azaroaren 24an bi erakundeak bildu ziren, eta Gasteizko udalak lakuari proiektua birplanteatzea eskatu zion. Zenbait eragilek guztion Sanferminak egitasmoan bat egitea erabaki dute, gertatutakoa salatu eta haien iritzia plazaratzeko. Aurtengo Sanferminetan izandako debekuak, isunak, atxiloketak eta jasarpena salatzeko
Guztion San Ferminak ekimenean bildutako eragileen iritzian, Navarrasumak plastikozko Iruña bihurtu nahi du hiria eta bere jai herrikoi eta ospakizunak. Udalak kontatu nahi digun San Ferminen errelatoaren gainean beste errelato bat uste dugulako San Ferminen balorazioa etzela izan bat ere positiboa. Horren aurrean guk aldarrekatu nahi duguna da 2023ko San Ferminak antolatzen hasi diren honetan beharrezkoa dela guztion San Fermin batzuk aldarrikatzea, guztiontzako espazioa egongo den San Fermin batzuk eta zentzu horretan hori dinamika hau aurkezten dugu exigitzeko alde batetik. Etengabe eraldatzen ari den mundu batean, eraldaketa orokorra, globala, ziurgabetasunez betea eta azkarra den momentuan, etorkizuna eraikiz kongresua ospatzen ari da Donostiako Tabakaleran, erronka sozial, digital eta berdei erantzuteko asmoa du topaketak. Etorkizuna eraikiz kongres ekimenaren bigarren edizio egiten ari dira Tabakaleran, Donostian, azaroaren 24tik 30. Zazpi egunez, Tabakalera erreferentziazko gune bihurtu dute trantsizio berdearen, digitalizazioaren edo gaur egungo aldaketa demografiko eta sozialen erronkei buruz hausnartzeko eta esperimentatzeko. Kongresua bera Tabakalerako hainbat gune bereizitan egiten ari dira. Erakusketa gunean, zentroaren plazan, prisman eta patio aretoan. Erakusketa aretoan esposizio iraunkor bat jarri dute etorkizuna erekizek egindako ibilbidea eta erdietsi diren lorpenak jasotzen dituena. Ekitaldiak irauten duen 7 egunetan egongo dena ikusgai. Erakusketa 4 esparrutan banatu dute, lehenengo atalean trantsizio energetiko eta klimatikoa lantzen dute, bigarrenean berriz trantsizio teknologiko eta digitala, hirugarrena jorratzen du trantsizio sozial eta sanitaria, eta laugarrenak eta azkenak lankidetzazko gobernantza. Zalde batetik dago ardatz teknologikoa, adibidez mobil bezalako referentzia zentroa egiten ari den lana erakutsi ahal izateko, bestalde batetik adin berri bezalako referentzia zentro batean egiten ari den lana ikusteko aukera dugu, eta gero, hain zuzen ere, etorkizunarekin zen garatzen ari garen, hainbat eta hainbat proiektu ikusi ahal izango dira, hain zuzen ere hor ikusten duzuen erakusketa gune horretan. Etorkizuna erekiz programaren baitan, lankidetzazko gobernantzaren eskutik 125 herritarren proiektu berritzaile jarri dira martxan 200 eragileren partaidetzarekin, 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bideak zabaldu dituzte zibersegurtasuna, zahartzaro osasuntsua, mugikortasun berria, euskara, aldaketa klimatikoa, gastronomiaren digitalizazioa, kuantika, terapia aurreratuak eta berrikuntza sozialaren alorretan. Hain justu Tabakalerako erakusketan proiektu horien inguruko lagina jarri dituzte erakusleio. EH Bilduk eta Labek bilera egin dute astearte honetan Donostian euskal hezkuntzaren sistema eraldatzeko aukera baloratu eta zenbait irizpide batera finkatzeko, ezker independentistak dituen erronken eta konpromisoen inguruko gogoetak partekatu dituzte eta gerraldi bateratua egin dute gero. Aldaketa sakon bat behar dula eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere euskal hezkuntza sistema propiorako transizio egiteko baliagarria da heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Politika arloko kontuekin jarraiki zigorrak murriztu, baina ez era orokortuan kasuan
baizik. Hori ebatzi du Espainiako Auzitegi Gorenak soilik baietz da baietz legearen aplikazioari dagokionez. Arandina auziaren barruan egin du lege berriaren interpretazio hori. Magistratuek 9 urteko kartzelaldia ezarri diete auzipetutako bi gizonei. 2017an adingabe bat bortxatzea egotzita. Fiskaltzak 10 urteko zigorra eskatu zuen, baina soilik baietz da baietz legeari helduta urtebetez murriztu diete espetxean eman beharreko denbora. Eta Euskal Herrian interpretazio kontrajarriak egin dituzte auzitegiek orain arte. Atzo Nafarroako auzitegiak iragarri zuen sexu indarkeriagatiko sententziak ez dituela berrikusiko ezta zigorrak murriztuko ere, soilik baietz da baietz legearen parametro bertsuetan baldin badaude. Beraz, Iruñeko talde bortxaketan parte hartutako zigortu batek eskatu duen zigorra apaltzea ez luke onartuko justiziak. Kulturarlora salto, euskara bultzatzeko ekimen berri bat abiatu du euskalgintzaleen topaguneak ikusi. Hizkuntza aniztasunaren lanketa euskaratik egin daitegela uste dugu topagunean. Herritarren hitzen arteko elkarbizitza eta euskaraz bizi nahi duen herria batera eraiki daitezkelako. Euskaltzaleen topaguneak Euskal Herri osoa, euskara erabiltzea eroso eta ohikoa izatea du helburu. Topagunetik elkarlanerako zubia landu nahi ditu. Hizkuntzatik elkarbizitza eraikitzen lagundu dezakegula sinetsita. Pertsonok elkar aurkitu behar dugu. Elkarrekin harremanak sortu, bakoitzak bere ibilbide kulturala duela kontuan hartua. Horixe litzateke euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Inklusioa da euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Durangoko Plateruena kafeantzokiak berriz irekiko ditu ateak. Udalarena izango da, baina kudeaketa publiko eta komunitarioa izango du. Gainera, gune berriak 3 erpin izango dituela azaldu dute: euskara, kultura eta sorkuntza. Udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3 aurrera hain zuzen ben. Durango gozo bizitza kultural aberatsa dauka, eta guzti horiek kultur mailan presente egotea gustatuko litzaiguke. Beraien iritziak entzun, jaso, baina baita parte hartzeko ere. Zenbat eta kultur mai sendoagoa, orduan eta etorkizun oparoagoa izango du Plateruenak aro berrian. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Ze Amaiz taldearen Kuraia kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, amaika.eus atarian. Gero arte. Eguzki izpiak urpetzen du nire azala, nire euridorrea zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire espana.
Iritsi da, egiaren unea. Gogoratzen arrakastaren irubiltzak? Ez, sartu, hankak. Aurrera! Ezin dut begiratu! Baina ezin dut ez begiratu. Zure osabala pinetan iluntasunaren hamsteraren bila joan ginenean. Zer da hori? Zu aurkitzea inoiz gertatu zaidan gauzarik onena izan da. Au! Ezin dut sinetxi, denek ikusiko gaituzte oliasko erbi friki horrekin. Denek barre egiten didate eta iluntasunaren hamsterra eramaten badut, denek onartuko naute.